daukagu hemen, alabearrez, zuen guztien izenekin txuleta bat. Desagertu egin direla, eta aurkitu nahi ditugula, ez hementxe daude. Baina ordena mantentzea aldera eta. Zuek zarete beti gazte taldeko neskak, denak zaudete hemen? Denak zaudete. Etxean ez da inor geratu. Balez. Eta 2019 esango genuke zuentzako urte oparoa izan dela, ze antza, Amaia, dena irabaziteken guztia edo irabazi duzu, ez da? Bai, Nafarroako zortziko txapelketak enduta, gainontzeko bai irabazitugu. Zer zarete, futboleko Barça edo Arrauneko Orio bezala, Ane? Nafarroko Osasun hartuko genuke. Konparazio egiteko? Bai. Inonak alan, Eta zuen modalitatea zein da, irantzu esaterako? Goma gainekoa. Goma gainean egiten zarete. Eta ze berezitasun du modalitate horrek? Postura, alere lurra gaineko modalitateen ibiltzen dituzte eskiko botak. Egiten da gehiago ere bai eskukin, eta batez ere postura nik uste. Hori da garrantzitsuena. Eskiko botak? Bai, lur gainekoa. Hori da, ez irristatzeko eta hor mantentzeko. Goma gainekoa pixkat txukunagoa, garbixeagoa izango da. Bai, egira. Garbiba bai lur gainekoa. Zuen garbi gailuen alde hori. 13 etorri zarete hori bai, azkeneko txapelketan ordea, launaka aritu zarete. 4 tiralari, beste 4en kontra. Zuetako zeintzuk hartu duzue parte? Dexente. Ia. Hori da. Taldeak zema zineten guztira, Kristine? Laukun ibiltzen dire beti, 4 lagun kontra. Bino jardunalditik batetik bertzera, izaten aldire difentik, aldatzen dira aldire tiralarik. Nik galdera badaukat, duda badaukat, eske irakurri dut emakumezkoetan 240 eta 260 kiloko txapelketak irabaz dituzuela, eta mixtuan 280 kilokoa. Eta kiloak nola kontatzen dira, ze sokak ez da inbeste pixatzen. Eta nola kontatzen dira? Bere, akite? Bai. Hoi da, taldeko guzian pixua, totala. Lauak pixu hoi. Batuketa egin? Hoi da. Beraz, Oiana, erabat ibili beharra daukazue, norberak bere pixua zaindu eta ikusi kabituko ote garen modalitate honetan edo. Sokatiran ere bat horrela bizi da? Bai, pisuari begitu hartzaio. Bai. Egia da, kombinazio desente egiteko aukera badugula, orduan... Bina, bueno, egia erraten hasiko bagineke bertzin pisuk, nik uste dut denen pisu dakizkikula. Baina pisua hartzen zuenetik, txapelketa aurretik adibidez batemate gastroenteritis euki bali madu. Gutxiago. Hor gutxiago da, zenbat neurtzen dute? Gutxi gora berako bat da? Oiz, totalian? Bai. Txapelketan? Bai. Ez da gutxi gora berako esaktua da. Esakto, no. Bai. Sartu bertzu pixu hortan o gutxi joan. Hori gutxi. Baskula hundi bat izaten da, eta lauak elkarrekin hartzen gara. Lauak elkarrekin gainera, baskula. Zer gauza, politia. Sistema hona aldiberan, esatea, zuk astenetan argaldu kilo bat eta utzi niri jaten. Horrela, alako kreditu txiki bat. Turnoak egitea. Beti gazte talde lesakarra da. Denok zarete lesakarrak? Ez, lesakarrak ez zaretenak nongoak zarete? Bi oi hartzuar gaude. Bi oi hartzuar? Ni gantziarra. Igantzikoa? Eta ni aurtiztarra. Hori dago iturenen, non dago hori? Bai, ituren eta zubieta eta. Zemat informatu garen. Batez ere lesakan kokatuko dugu dena den. Erbitzen bat zaizu, Besteak beste gu lesakan izan garelako. Herrian eta lesakan behintzat, gainontzekoetan ere, jende babeseta senditzen duzue, zalegoa eta baduko zuen herrian, harritxu esatera. Lesakan izaten direnekan tiraldiak bai sumatzen dela, jende desente etortzen dela ikustela, bertzela gaiuntzekon, ez da kirolola sobera ezaguna ere. Lesakan hori bai ondo zainduta zaudete, ez dela ikusi zer dioten lesakarrek zuetan. Nola ikusten dituzuen eskak, ze urte borobila, Bai, aitzongi, indartxu, gogukin, ilusiokin, bai neskak eta bai mutilak, hortxe daude tope. Neskak, Obenak neskak. Ongi. Txura hona da bortzen gurtik, a ber. Gurik artistak eta bai neskak ere primeran ari dire, osake konten. Badago zaretasun bat? Betitik izan du da, bai. Betitik izan du da, sokatera, beti gazte gainera fama handikoa da. Ez da izan bat txapelketetan izan diren irabazle. Bamaten dugu baietz, gero eta jende gehiago parte hartzen nahi da, eta neskak ere talde politatei dute, osake. Neri futbola ez den bertze dozein gauza, haupa, orduan sokatira, bai, ilusio egiten du, saiatzen ari ikusten ditut entrenatzera pasatzen direnean eta. Ni aritu naiz pixko bat, nire inguruko kaunitz. Eta nire bikotik idea, eta gero lagunak, eta
Lezu bat beraientzako, alkate jauna. Bueno, bertzerik gabe, animatu, ederkei direla, lesakarire, izen ona eraunten nahi direla, Euskal Herriko bertzetokitara, eta hoxen, munduko animo dik handina. Jarraitzeko hortan, primeran ari direla, eta gaztik ere apuntatzeko, eta animatzeko horretan. Horre, herriko gazteak eta ari aipatu dira, Karmele, arrobirik badauka zuen taldeak jende biztan da. Zuen adin bataz besteko oso gaztea delako, baina herriko txikienak eta ere nabaritu dituzu sokaren atzetik edo? Ni naiz hemengo taldeko zarrena, nik eramaten ditut sokan urte mordoska bat, eta, ikusten duzuen bezala, jende gaztiari deialdia luzatu zenean, jende pila bat juntatu zen, eta, azkenin dago pixko bat gure esku, gazte horieri laguntzia eta bukatzea gurekin etortzera. Eta, hemendikan deialdia gazte guztiei gure gana etortzeko. Sokatiran hasita telebistara ere etortzeko aukera bat. Hori. Aitziber, zuri sokatiraren gandik zer gustatzen zaizu gehien? Engantzatzen duen kirol bada edo? Nik uste du baiet. Hasieran hasten zanikan da kriston sufrimendua. Sufrimendua non? Eskuetan eta edo bizkarrean? Bai, dena. Azkenin da gauza berri bat, azkau doituk hortara. Orduan, gorputzain arte hortara, azkenin kristona da. Taldeko lan bat da, denak elkarrekin, eta nire ustez hori dela gehien engantzatzen duna. Eta galdetuko banizu, Maria, zuen taldearen arrakastaren gakoa zein ote den? Taldeko giroa, igual. Egia erran gure hartina gizongi moldatzen gara eta horrek laguntzen du oberantz egiten, indartzen eta motibatzen ere bai, eta orduan bide honetik. Eta erakusle honak jugula baita. Baita ere? Bai. Kristine, bestela gainerakoan sokatira osasuntxu dago? Ibiltzen da jendea, ez zu ez gain diot sokaritiraka Euskal Herrian? Nafarroan badire talde batzuk, bertze probintzitan, neskatan, talde bana zanen da, gutxi beti, ez gara unitz, bino aritzen garena gustora aritzen gara. Eta gustatuko litzaizueke gehiago izatea? Bai. Zer behar du sokatirak azpiegitura aldetik? Asko behar da, asko eskatzen du? Soka bat? Bai, goma gainen aritzeko, importantina igual gomak izatea. Eta, errandu zen bezala guk zandu genuen abantaila mutikuk aitzen zirela, ja bazituzten gomak eta dentikan, eta teknika irausteko ere balio izan zigu. Zerotik asitzia zaila da bertzela. Eta nesken sokatira, Maialen, nola dago gizonezkoenaren aldean adibidez? Nik uste dut guain indarra pixkot boieki hartzen ari dela, ez mundu mailan ere, adibidez, Euskal Herrin talde batzuk badaude, mundu mailan Txina Taipei eta badire kriston talde ezagunak, eta nik uste dut Euskal Herri mailan ere ari garela indarra hartzen. Txinan ere harritxu egiten diote sokaritira, guk bezala, hemen bezala, esan dut. Nik erran nuke baiet, ez dakit, artistak dire, ez dakigu nola egiten duten, baina, bai. Ikusiko ditugu mundu amarrena... Txinan ere biltzen dira? Bai, eta estilo desberdina baude mundu amarrena, gero frogatuko ditugu guztiak. Kontua da, launakako txapel guztiak irabazita, orain ekin nio zuela erronka berri bati. 8 hasi zarete, zer moduz, hasiera, Maia? Poieki ikusko da nola bukatzen den, baina ongi hasi. Izango gara pixka bat, optimistaxiagoak ere. Ze asmorekin hasi zarete bintzen. Ongi tiratzera, egurra ematera eta alabari mota irauztera. Zora da. Egurra ematera gustatzen. Horretarako, zuek 13 zaudete, 8kotea aukeratzeko irizpideak zeintzuk izaten dira? Pisun arabera. Pisua eta posizioa. Norberak ez da berdin lehenengo tiratzen duna edo azkeneko postun tiratzen duna, ordon. Hori kontun hartu behar. Normalen nahi begiratzen didatenen nahi tokatzen zaitelako da. Baina esken guandik galdera batzun euskan egiteko. Egin, lasai ba? Nik adibidez eskolan apuntatu nahi bali maet sokatiran nola egiten da, porque futbolen apuntatzea oso erresa da. Erresa da eskolatik eta aurrei esateko nun apuntatu behar duten? Ingurun talderen bat baldin badago, igual bai, bino... Aurrak normalin herrikiroletan eta inguruko herritan eta aritzen dire. Koiskorrak biltzen, zakukin, txingakin eta hola. Bino, ia erran sokatiran, gure ingurun behintzat aurren talderik ez dago. Hori, kontutan hartzeko mokoa. Eta beste gozat, irailaren 19tik 23ra noa zoazte? Otsailaren 19tik 23ra noa zoazte? Irlandara. Este noain tokatzen hau, ez? Ez que prest neuzke! Zora, nahi zenuen haiek Irlanda esatea?
Zuk Irlandako banderetxe. Guk ere nahi du. Ikurriñak ere. Venga, Tori, bat zuretzako, bat kurriña bat ere. Hori da. Vale. Eta zuretzako ez dago, bueno, Venga, bat, 2 eta 3, gure neskengatik!